sua ta ondoren errautsa, ta ezurrak errautsaren barnean airea dardarka, lurraren inguruan. Nun daude hosto berdeak, belarra eta ilarrak lekatik ateratzen zituen emakumearen hatzak. Nun daude larrosak eta gitarra, zakurrak eta katuak, harriak eta esietako landareak, nun kantuz aritziren ahoak, egutegiak ibaiak, nun bularrak esnez aseak. Daude ipuinak, kandela itzaliek argitzen ez gaituzten honetan. Nun da denbora, aste egun guztiekin, bizirik dirauten ordueta, segundu guztiekin. Eguzkia biratu eta geldirik dauden gauzen itzalak mugitu egiten dira. Geldirik dauden gauzen itzalak mugitu egiten dira. Eta ni nun nago, nun dago ni delako hori, Venezia jada urpean dago ezur zuri pila bat da, itxasopean. Baina egunen batez, zeruko ataritik ahots bat eroriko da, errauts barnera. Eta ginduko du kanpora irten dadila, hau dena asmatu duen gizakia, erlojuak eta gurpilak, eta zenbakiak eta kaletako banderak, bandera guztiak. Adam zutituko da orduan, argia hundiaren pean jarri, burua tente, ala esango du. Eman zitzaigun eztia, ezpata baten puntan, dago jarria. Eman zitzaigun eztia, ezpata baten puntan, dago jarria.